Kaixo, Nerea naiz. Gaurkoan, presio atmosferikoaren inguruan hitz egingo dizuet esperimentu honen bitartez. Hemen matraze bat daukagu, ur pitxin bat daukala barruan eta airez beteta dago baita ere. Hemen airea izango da funtsa. Dena berotzen aigea, matraza eta barruan dagoen guztia, eta airea ere berotzen ari da noski. Aireari berotzean gertatzen zaiona da zabaldu egiten dela eta hemen arrautza egosi bat daukat. Zuloa tapatzen jarriko dut eta barruko airea zabaltzen ari den espresio handia sortzen hasiko da, zuloa itxita dagoela eta begira zer gertatuko den arrautzarekin. Salto kasi da, bai? Orain berotik kenduko dugu, eta hemen gertatzen dena da, esan bezala airea zabaltzen denez, presio handia sortzen du matraze barruan, eta presio horren ondorioz, ba, atera beharra dauka. Zulo tapatzen duen zulo bakarra, ateratzeko zulo bakarra tapatuta dagoenez arrautzarekin, baireak atera dela izateko, bultza egin behar di horregatik, saltoka eta saltoka hasten da arrautza. Baina orain egin duguna da, berotik kendu, eta bero hori kentzerakoan aireari kontrako gertatu zaio, ozten hasi da, beroa edo temperatura galtzen hasi da. Eta hor prozesua kontrakoa da. Berotzean zabaltzen zen, baina ozterakoan uzkurtu egiten da. Hemen barruan airez beteta dago, bai, eta aire hori uzkurtu egiten da. Beraz, barruko presioa jetxi egiten da, gutxitu egiten da, baino kanpokoa ez. Kanpoan presio handiagoa dago barruan baino, eta presio desoreka horren ondorioz, kanpoko aireak indar gehiago daukanez, pixkanaka arraultzari bultza egiten dio. Eta ikusiko dezuen bezala, arraultza pixkanaka xurgatzen doa. Bale, guztiz, barrura sartu arte, eta ikusi orain, ba, arraultza arrapatu egin duela, eta barruraino sartuko duela. Hortxe. Guzti hau eta askoz gehiago hemen Eureka Zientzia Museoan. Laister arte.